Guk ingeniaritzan euskaraz. Guk GBS. Eskolak Euskaraz. ematen ditugu. Guk psikologian euskaraz. Komunikazio eta marketing departamentuan ere euskaraz egiten dugu. Eta zu? Guk zuzenbidea euskaraz. Euskara inklusiorako tresna da. Gizarte lanetik, gizarte lanean elkarrekin, euskararen alde. Guk idazkaritzan euskaraz. Guk lankopin euskaraz. Gu beka zerbitzuan euskaraz. Guk klaseak eta kafetxoa euskaraz. Kaixo, ni unai naiz eta gradu bikoitza egiten dut. Kirolan eta lehen hezkuntzan ere euskaraz hitz egiten dut. Apa, ni Mari naiz eta lehen hezkuntzan ere noski euskaraz hitz dugu. Liburutegian ere egin euskaraz. guk eztabaida taldean euskaraz ere bai.